Arratsaldeon guztioi, Koruñan gara gaurko honetan eta Koruñako banderari dagokion lehen jardunaldia izango dugu jokoan. Estropada eremu berezi honetan, Riazor eta Orzaneko hondartzen parean dugun baia ederra honetan antolatutako estropada eremuan. Eta historiak dio estropada eremu honetan azken bi urte hauetan oso estropada latzak, gogorrak izan ditugula, batipatu dela bi urte, haize handiarekin, baldintza kaskarretan. Igaz, emakumeek hementxe eman zioten hasiera Euskotren Liga lehen aldiz etorri ziren Galiziara, eta San Juanek lortu zuen garaipena, ia beste estropada guztietan bezalaxe. Eta gizonetan Urdaibai da hemen errege 3 jokatu dira, eta 3 bi urtetan Urdaibaiko traineruak irabazi ditu. Hori albiste bada, eta noski baita ere hemengo estropada eremu gogor hau. Eta lehen iritzia alde horretatik, hildo horretatik eskatuko diogu gure adituari Ibon Gaztañazpiri. Arratsaldeon Ibon, ze moduz? Oso ondo baita zure ere, Mikel. Bueno, zer esan behar diogu gure ikusentzulei, ikusita hemen ditugun baldintzak, naturak gaur prestatu diguna aztertuta. Bueno, lehenbiziko azpimarratuko nuke zuk esan dakoa. Hemen baldintzak okertzen direnean, behar bada izango dela liga osoko estropada eremurik bihurriena. Gogoan duela 2 urte, Urdaibaik irabazi zuenean, orduan ere, David Alfaia, patroiari lagundu ezinik, benetan estropada eremu gordina bihur daiteke. Gaur, ez dirudi, eta azken aldian iragarpenak fidagarriak dira, alakorik izango dugunik, une honetan, 10, gehienez 15 kilometro orduko haizeak izango dituzte, eta iruditzen zait, hemen haizeak egonkor mantenduko dela, beste Galizian, haizea beranduago, ia iluntzean, jaisten delako bihar badirudi, aldaketak egon daitezkela, eta haizeak nolabait, zeresan gehiago izan dezakela. Eta bestetik, zer aipatuko nuke, Galizian, nik ez dakiz zergatik, beti gauza gertatu egiten direla, eta liga hasiera honetan ere bai. Liga goitik eta betik non eta noiz erabakiko den ez da jakiten. Eta hemen ikeragarrizko gorabeherak izaten ditugu historikoki. Alde horretatik, Euskotren Ligari dagokionez, goitik liga bizi-bizi, pasaren astean Arraun Lagunakek emandako kolpearekin, eta Euskolabel Ligan ere bai, eta bereziki gaur, ikusi nahi nuke Urdaibaik, azkeneko urtetan hemen irabazle sortatu den traineruak, ea zer erakusten duen, errekuperatu den edo ez, Mikel. Oso, no. Bueno, protagonistekin Sara Gandara lankidea beti bezala, gaur beste formato batean, lehorretik eta batipat gero amaieran ondartzatik sartzen direlako estropada eremura kirolariak, irten ere bai, eta Sara beti bezala estropada atarian protagonistekin. Arratsaldeon, Sara, zer diozu, zurea daitza? Kaixo, Mikel, Ibon, ikusentzule, bai, lehen da biziko protagonista batekin hau hemen, Amaia Sexmilo da bera, Arraun Lagunakeko arraunlaria. Bueno, Amaia, ze moduz? Ondo, egia esan oso gustoratzo bidaia oso luzea izan zen, baina, nik uste tatzo etorrita ia gaur deskantzatuta esnatu gehala, eta egia esan gogotsu gaude. Aurreko aste bukaeran, Lekeition, bandera eskuratuta joan zineten etxera, ez dakit nola joan dan astea? Nik uste dut hitz egiten degula beti, ez? Guretzako estropada bakoitza bakarra da, eta hor gelditzen dana motxilan sartzen dugu, eta hurrengo egunean beste motxila hartzen dugu. Orduan ikuste dut aste honetan, egia da punts berezi bat ematen dizula, irabazteak ez, astea indartsuago hasten duzu, baino Galizin jauki dugu buru astelenetik, eta aste hartetik, astelenan jai izan genula, eta nik uste dut aste honetan zentratu gara erabat datorkigun aste buru honetan. Eta aste bukaera honi dagokionez, ze asmo dauka Arraun Lagunakek? Estropadaro bezala, gure aliketa hoberen egiten saiatzea, eta aste guztian egindako lanak, erantzun ona edo polita ematen digun itsasoan. Ikusi duzu estropada eremua edo entrenamenduren bat egiteko aukera izan duzu bertan? Jatzu etorri ginean, atea ginen pixkatxo bat, eta pixka bat askatzeko, eta ikusteko baita ere rekorridoa eta nola izango dan, eta gaur goizan ere inguratu gera. Eta, lehen urtetik ere badakigunez, pixka baia zentratu gera gaur bai. Ederki, Amaia, eskerrik asko, sorterik onena. Beste protagonista bat orain, Joseba Fernandez, Urdaibaiko prestatzailea. Joseba, arratsaldeon. Arratsaldeon. Estropada eremu hau berezia da Urdaibairentzat, ezta? Azken urte hauetan garai hemen. Bai, hala da, ondo hartzen dugun estropada eremua, eta, espero dezagun gaur bai, sapore honez hoteleruntze abiatzea. Nola zatozte, beste 2 estropada puntuagarri hauetara? Ilusia hondiz, uste dute aste polita indeula, aste lana ondo horre eramana, sensazioak hobetuz gehien bat, eta pentsatzen dugu hori gaur urgainetan ikusi behar dela.
Bosgarren estropada puntuagarria gaur, bihar 6garrena, eta Urdaibai akaso ez dagoela nahi zuen tokian? Noski, ez gara bat ere ondo hasi, horri ez zaio inungo hartzeakiri jarri behar, arduraru nagusian ni naiz, erabaki bat edo beste hartzeagatik, segurazki, eta bueno, egoerari aurre egin behar zaio, erronka ezberdina, joan den urteko erronka garaipenak kudeatzea zen, eta bueno, euforia neurtzea, eta kontrolatzea, eta kasu honetan alderantzizkoa da, ez? Lan hau handik ere zehatzago, zorrotzago eta onagoa, kalitate onagoekin egitea, eta lehenbailean berriro ere, besteetan gure ganatu ditugun sensazio horiek berreskuratzeko, eta berriro gure traineroa puntan ipintzeko, ez da? Okerrez banago, gora beraren bat izan duzu hor tartean janariarekin, ez dakit arraunlariak nola dauden, zu kontatuko diguzu? Bueno, zorionez, atzo bidaian arasotxo bat izan genuen, prestatutako janariarekin, baten bat ondo ezik sentitu zen, arraunlari baten batek, eta bere gorputza erreazionatu egin zuen, eta pentsatu genuen gehioa iritsiko zela, beste arraunlari batzuk bai, olako reazioa izatea zijoa zela, baina zorionez hor gerratu zen, pare bat arraunlari, batek gehiago sufritu zuen eta gaizki pasatu du, Mikel Kallejak, eta zorionez gaur ja beste gorputzakin esnatu da, nahiko gau ona pasadu eta espero dezagun datozen ordu hauetan guztiz rekuperatzea, eta handik esalantza da, baina espero dezagun bihar taldeentzako preste goteaz. Guk ere espero dugu, eskerrik asko Joseba Fernandez, sorterik onena, eta animo, Bale, sondo. Esker, Joseba Fernandezen hitzak hauek, eta gero, badakizue, protagonista gehiago, gaur, Hondartzatik. Halaxe da bai, protagonista gehiago gero, emakumeen lana bukatzen denean, klubetako ordezkarien ingurutik, eta amaieran, Sara Gandara, berak aurreratu bezala, Hondartza inguruan izango da. Emakumeen estropada hasteko gutxi falta da, eta jadanik beroketa saioak eginda, eta ari dira jokatzen epailen agindutara. Gogoratu, patroien zelkapenean, Nadet Agirre dugula goi-goian, Nadetek 5 puntu ditu, Nerea Perezek 3, Andrea Astudilok 2 eta Inder Paredesek 2. Eta badakizue, emakumeen zelkapenean, berdinketa dugula, Donostia Arraun-Lagunak eta Orio, 7 punturekin, bakoitzak garaipen bat, eta azken egunean, postu hobeagoa lortu zuenez aurretik sartu zen bigarren jardunaldian Donostia Arraun-Lagunak, horregaitik lidertzaren elastikoarekin, baina parean dira Donostia Arraun-Lagunak eta Orio, eta hasieratik utzi digute Ibon, indartsuenak ditugula aurtengo Euskoten Ligari begira. Ikusi besterik ez, pasaden asteburuan, estreineko asteburuan zer gertatu zen, bakoitzak estropada bana irabazi zuen, Orio larun batean Santanderren, igandean berriz Arraun-Lagunakek, askok, gehienok, ustekabeko txat edo, nik nire honek ere bai, jo izan dugu, zerratikan, udaberrian Orio nagusi izan delako, ia banderarik eta ia estropadarik galdu ere egin gabe, trenerinetan bat, Euskadiko txapelketa, gurexe, dut gogoan, eta alde horretatik ikusi da, nabarmen gainetik daudela, gaur baldintzak ezberdinak dira, Mikel, eta dena esate aldera, gaur estropada eremuaren bi aldetatik joango dira. Arraun-Lagunak, lehenbiziko kaletik, Orio laugarrengotik, hemen koraberarik eta... Orio lehenengotik eta Arraun-Lagunak 3. Hori da. Orio lehenbizikotik eta Arraun beste Donostiarrarekin nahaztuta bota du. Elkarren ondoan ez dira joango behintzat, ea nola egokitzen diren, eremura. Eta lehen sarrerakoan ere aipatu dugu, hemen normalean arratzaldeak aurrera eginala, oso berandu arte, haizeak ez du uzten, hemen gaueko 9etan eta 10etan askotan, horretik haizea egonkor mantentzen da. Atariko azken ordu erdi honetan hartu dugu, kontrolpean 18-19 ufadatxo bat, eta orain momentu honetan, 11-ko hortan da, semaforoak ere ikusi dituzue, ikusentzuleok, garaiz eta egoki kokatuta, eta estropada eremuari buruz, joan zer urtekoarekin konparatuta, esan behar dugu nolabait,
Riazor Orzan hondartza pare honetako edo baia honetako erdikaldera edo eraman dutela, hain zuzen Riazor aldera dauden hor arkaitz batzuk eta arriskutsuak izan daitezkenak saiesteko eta estropada eremu garbiagoa usteko arraularientzat. Hemen esan behar duguna da, Teresa Herrera historikoa hemen jokatzen dela, Galiziako estropadarin mamitsuena, eta justu guk aurrez aurre dugun alde horretan, eta hor dauden arkaitz hoien ingurura gehiago joaten dela, eta hor izan direla hemen, istripuak, tarteka, eta kezkaldiak ere bai. Lehen aipatu dugu, sarrerakoan, nola estropada eremu hau baldintzak gordintzen direnean, eta iparraldeko haizeak jotzen dutenean, bueno, benetan berdetu egiten dela. Beste datua, beste eragilea, Mikel, mareak itsasgora 8ak jota da. Bai, eta 4 minutu. 8ak eta 4 minututan. Urak, hiltzen ari dira, baina oraindik bizitik gehiago dute, moteletik baino, koefiziente altu samarra, baina iruditzen zait, 8etan da itsasgora, azkeneko ordu hauetan, korronteak izango du eragina, baina ez marea erdian eta bezalaxe, eta batez ere, ura beherantz datorrenean orduan indar gehiago izaten. Hori bihar izango dugu. Hori da. Izango dugu bihar nola moldatzen dire, baina lehenengoz goazen gaurkoarekin, aipamen bat, arraunzaleok ongi ezagutzen duzuena, gaur puntuak banatzen dira beste edozein jardunalditan bezala, baina banderari begira, 2 egunetako denborak batu egingo dira, 2ak hartuko dira kontutan, eta datu hori, hor da, nolabait estrategia ere behar bada alda daiteke, batzuek eta besteek izango dutena, 2 eguneko batuketari begira. Bueno, hortxe dira semaforoak, TKE Ligak, ACT erakundeak aurten martxan jarritakoak, eta teknologia gainera ez bakarrik beste batzuek bideratutako hori martxan jarri, baizik eta ontziak erosi, teknologia bere gain hartu eta pauso handia eman, eta momentuz aparteko arazorik gabe izan direna, baina Galizian hause dute estreinaldia lehenengo eguna. Ea Euskal Herrian eta Kantabrian bezala, gora berari gabe doazen hemen irterak batipat. Hortxe baitago gakoa semaforo kontu honekin, ez? Inorrez da izpiderik ez jarri eta askotan horixe izaten da nire dute seinalerik onena. Normaltasun baten barne erabiltzen. Hasi dira lehorretik zuzenketak egiten. Donostiarron proa. Horrentxe, nahiko txukon. Estos tripulaciones. Bandera txuria goia. Estatxe ondarri. Semaforo berdea, gorria erne. Bai. Abiatu dira. Eta bizkor moldatu dira gainera epaileak ontziak modu egokian jartzeko. Gogoan dut oraindik duela astebete Santanderren lehen jardunaldian izandako gorabera sorta ura, zertzen ura. Ni ikeratu ere egin nintzen. Ura trafikoa. Trafikoa eta ez ote zuten irterarik emango, itxurazkorik, Bueno, ea nola moldatzen diren gaur, emakumeentzat bi luze ziaboga bat, 2778 metro guztira, eta GPS-ean markatzen digu, hasieratik Orio, Branka aurretik sartuta, Hondarribia eta Arraunekin batera, segundu bat gehiago, orain bi, Donostiako bigarren ontzian Donostiarrak biak, zalkapenari begira esan nahi dut, aurretik arraulagunak dugulako. Bueno, eta guazen eskifaiekin, hori dagokionez, lehen kaletik, aipagarria, taldean dituen bi Galiziarrak, Biki Piñeiro aurrekalari lanetan, eta Sandra Piñeiro ere, aurten fitxandutakoa, barruan direla. Bai jauna, eta Xantik beste aldaketa batzuk ere egin dituela, pasaden astean ere egin zituen Santanderretik Lekeitiora, beste, Olatz Agirre Gabiria, zen dugu lagorrentozan arraunean, eta Itziar Olasagasti, gaur sortzi bezala Santanderren hanketik, igandean gerrian ibili zen eta, horrean beti ere. Horrelako emakume bat, esperientzia duelako alde batetik eta bestetik, zenbat postutaria tosta guztietara moldatzen delako, hori urrea da. Brankari ere, bai. Bueno, hemen Hondarribiarrak, eta aipatu behar da, hemen, mugimendu batzuk egin dituela, entrenatzaileak, noski, dana bilatu nahi da, zerbait aldatu behar bada, aldatu egin behar da, noski, ontzia
hobeto ibili dadin, batipat lehen asteburuan gauzak nahi bezala atera ez direnean, ezta? Eta gaur, lehen metro hauetan markatu, hobeto xeago, ez? Bueno, hasiera honetan behintzat eusten, bigarren kale horretatik Hondarribia. Eta Hondarribiaren inguruan behar bada aipatu gaur aurrekalari, Natalia Diaz, ikusten dugula pasaden astean, Ainara Palentzuela, aritu zen, hori da, eskarmentu gehiago du, Diazek, eta gaur behintzat. Kastrokoa da bera, eta esperintzi gehiago du hor. Gaur behintzat, bera aurrekalari. Bueno, Oriok 2 segundo eder, Hondarribiri, Arraun Lagunak 3, Donostiarra 5, tartetxoa bada, lanean hasi direnetik 2 minutu terdi, bon. Traineru bat, ia honetan, Oriok Arraun Lagunaki, horra iruditan, Arraun Lagunak, pasaden igandean, Lekeition, bandera irabazi zuen, eskifaia, errepikatu egin du, Patxi Olabe, entrenatzaileak, eta aste honetan, hainbat adierazpenetan, eta entzun dugu, batez ere, irteran, lehenbiziko luzean, bueno, horixe dela, beraien ahulgune hori identifikatuta daukatela, eta hori hobetzen saiatuko dira. Eta hori traineru bat dagoeneko, Arraun Lagunaki, Hondarribiari. Bitartean Donostiaren eskifaia, Mendizabal prestatzaile, eta aipatu behar da gaur Irati Merkader dugula, aurreko asteburuan oker espanago etzuen estropadarik izan, eta gero hor ontzi erdian Belen Garzia, Torrebijako emakumea, eta Irene Arbeo Kuenkakoa, Irene Arbeo San Juanen ibilitako baino zen urtean, eta horiek arraunlariak esperientzia dunak, eta bueno, ea nola moldatzen diren donostiarrak, momentuz 6-7 segundo atzerapenare bada ipagarria, eta Arraun Lagunak eta hori jo, irudiak frogatzen du, edo adierazten du, Hondarribia pixkak eratu dela, GPS-ak ere bai orain. Eta Orio Brankaz ondo, aurreko astean Lekeition ere Brankaz ongi joan ziren, Oriotarrak. Eta, bueno, ikusi beharko dena da, nolako tartearekin iristen diren, kanpoko balizetara ziaboga egiteko, ez da, Ibon? Begira, Arraunean luze, oso luze ere, kanporantz, orantxe Arraunek segundu bat, errekuperatu dio, dagoeneko duela minutu terdi edo, badia utzi dute, itxaso zabalean, eta norabidei dagokionez, hemen, laugarren kaleak babes gehiago izaten du, baina haizeak iparraldetik jotzen duenean. Orain dagoen haizearekin, orain mendebaldetik markatzen digu, niri iruditzen zait, haize honek berdindu egiten duela estropa eremua. Iparraldetik edo iparrekialdetik jotzen badu, orduan, laugarren kaleak babes gehiago izan dezake. Zati eder batean, hori da, ala iruditzen zait. Eta fama, hobea du laugarren kaleak hemen, bueno, batetik kanporantz, Brankaz, babesa izan dezakelako, eta gero poparean, estropa eremua gurutzotu, eta olatuak hobeto baliatu daitezkela. Bueno, Orio eta Arraunen artean traineru bat, Hondarribi 5, Donostiarra erori da. Hor atzeko lehiari begira, datu hau garrantzitsua da, gogora dezagun selkapenean Donostiarra 3. dela 4 punturekin, Hondarribia azkena 2 punturekin lehen asteburuaren ostean, eta ematen du hor gaur ere 2 aurretik ditugula burrukan, eta beste 2 azken postua saiestu nahian atzetik gogoratu, azken postuak 14. jardunaldian, zigorra izango duela, hain zuzen play-offa jokatu behar. Ondoko itxasoa ere bai hor, haundiegia ez, baina ikusten da. Hor ez dagoa haize olatua bakarrik. Bueno, eta maniobra Oriok garbi, aurretik hasiko du. GPS-ak segundu pare bat markatzen dizkigu, nik 3 bat ere bai orain, antzematen ditut, ontzi bat garbi. Hor da Orio, bai Orio, 5:48, olatua garbi ikusten da nondik datorren hor, 5:51 Arraun Lagunak ez. Hondarribia 8 segundura 5:56, eta Donostiarrentzat 5:59. Ea orain, poparian zer gertatzen den, Orioren errenta ona, eta 4 segundu badira, orain GPS-a markatzen dizkigunak, eta gero Hondarribi eta Donostiarren artean 5 tartea dago. Hor orain bi kontu, irudi horrek, iruditzen zait baieztatu digula kanpoko baliztako irudi horrek, nondik sartzen den olatua, alegia laugarren kaletik, lehenbizikora bezala. Baina haizea, Mikel, beste aldera, lehenbizikotik, ala ematen du behintzat, eta, bueno, ala anemometroak eta hori xadirazten digu, ea, orain nik uste dut etortzeko Arraun Lagunaken kalea, hobea izan daitekeela, Estridurrera jotzeko, aukera duelako.
Orio baborrera ere bai, aizea gara Hor gainera ikusi behar dena da, momentu honetan Arraun eta Hondarribiren artean dagoen tartea, Hondarribi gogoratu bigarren kaletik ari dela, eta hor izan dezake posibilitatea, Donostia Arraun Lagunakek norabidea pixka bat egokitzeko komenitzaion bezala, ez da? Bueno, baina Orio tartea mantentzen ari da, handitu ere bai, 5 segundo orain, abantaila ederra da, azken 1000 metrotan sartu eta Ibon. Abantaila ona eta batez ere ikusirik minutuak aurrera eta poparean ere gaur erantzuten ari direla. Nola gainera? Bueno, zeagoko denborak Orio azkarren, eta begira 2 segundu, Hondarribi eta Arrauni eta lau Donostiarrari maniobra horretan, maniobra bakarra emakumeen lan horretan. Eta bien bitartean zuzenean, Orio eta Arraun Lagunaken arteko diferentziaz, 5-6 segundutan da, Hondarribi 12, Donostiarra 20, tarteak zabaltzen ari dira eta postuak finkatzen ikusten zuleo. Eta horre detalea, Hondarribitarrek nola erabaki duten aurreko pestaina txiki hori jartzea. Horra izia badabil, Bai. Hare momentuak 14 markatzen digu, baina atzematen da, bai. Eta metroak aurrera, 750 falta dira, 2 traineru, oso abantaila polita, eta Arraunen atzetik Hondarribia eta Donostiarra urruti, eta hauen arteko postuak ere finkatuta, eta honek auspotu egingo du Hondarribiko kuadrilla, Donostiarrak atzetik utziko dituztelako, itsasoko estropada gogor batean, serio batean, ez? Eta abantaila handitzen, eta bestea, iruditzen zait, eta ari naiz, begikolpez, Arraun Lagunak, pixka bat estriborrera datorla, hori horien gainera, edo une honetan nik uste dut, bigarren kalera bezala. Aukera badu eta modu progresiboan egin dezake hori, baina hortxe da, 6 segunduko tartea izan da hundiena orain artean Orio eta Arraun Lagunaken artean, hori mantentzen ari dira, Arraunek errenta ederra du, Hondarribiri 10-11 segundo nahi dudena egiteko, norabidea Andrea Astudillo hori egokia iruditzen zaiora ura hartzeko, eta momentuz Orio eta Donostia Arraun Lagunaken artean 6 segunduko tartea dago, eta jakina gauzak horrela, punto bat gehiago izango luke Oriok eta hirutik 2 garaipen, ez? Horrek suposatzen duen guztiarekin. Hori da, eta batez ere, pasaden asteko kolpearen ondoren berriro ere, aurretik branka sartzea. Erritmoan Oriok, hori 36 palada hartu dizkionik, ia 38 Arraun Lagunaki. Eta estropada oso hautsia, bi indartsuenak aurretik eta gero tarte haundia beretan, Oriok Hondarribiri 19, Donostiarrari 27, pixka bat ematen du olaturen bat hartuta hurbildu dela une batez Arraun Lagunak, baina eutsi egiten dio Oriok, hortxe da, 4-5 segundutan. Seire ere ibili da, atzetik Arraun Lagunak. Gaur ez baitago, horrelako pasaden astean lekeitioan bezala olatu mota ezberdinak izaten dira. Batzuk oso askarrak izaten dira, batez ere itsasberan eta itsasoa berde eta petralduta dagoenean. Gaur ez, gaur olatu bajo eta luzeago. Periodo luzeagoa du. Eta momentuz lautik ez da jetxi tarte hori, 11 bat errenta ederra du Oriok, azken 200 metroa sartu gara, eta atzean Hondarribia 19, Donostiarra 29. Eta gehienak estriborrera ez da, Mikel? Alaxe datoz, eta eutxiko dio Oriok, garbi, hortxe da Orio, traineru bat eta beste laurden bat ere bai. Orio Garaine, bai, bandera ez, baina gaurko 4 puntuak bai, eta biharko egunari begira ere, errenta polita, gogoratu bandera erabakitzeko 2 egunetako denborak batu egingo direla, 5 segundu terdi. Eunenekoak zehaztuko dituzte, bideo finisa erabiliz, baina tarte polita da. 3. Hondarribia, hauentzat ere albiste ona, ez diferentzia gaitik, baizik eta atzean 11 bat utzi dutelako. 11 eta 19 Hondarribiaren denbora, eta oraintxe Donostiarrak 22 segunduko atzerapenarekin 11 eta 29.
Orio nagusi beraz Koruñako bigarren bandera da hau, aurrekoa joan zen urtean San Juanek irabazi zuen, bi egunetan, bai lehen jardunaldian eta bigarrengoan Orio bigarrena izan zen, denboraldi ia osoan zehar bezala, eta gaurko honetan bai Oriok 10, 57 oriotarrentzat emandako denbora, horixe, eunerekoak momentuz pantailan ditugunak 10, eta berehala protagonista bat Sara Gandara lankidearen eskutik, bigarren arraunlagunak 11:02 Donostiarren denbora hori, 5 segundu eta 51 eunen gehiago. Hori apuntatzeko izango da biharko, Hori urrea da, biharko egunari begira. Hirugarren Hondarribia 11:19, laugarren Donostiarra 11:29. Aurrera Sara, protagonistarekin. Iñaki Arostegi zorionak. Ba, eskerrik asko. Bueno, gaur banderarik ez dago, baina denborarik onena markatzea beti da ona, ezta? Bai, noski baietz, ez? Azken, estropa polita izan da, gogorra, arraune bukaera arte estutu gaitu, baina, hor mantentzen jakin du difentzia, eta, azkenen 5 segundu, eta zuk esatezun bezala, bihar estropa badago, bandera 2 eguneta, usteto indikan aukera guzti da dazkatela bai arraunek eta bai guk, baina, aurretik jutia beti da ona. Brankaz ondo, eta Poparian ere bai, eta aurreko astean Lekeition gertatu etzena, gaur, segun aldez. Bai, kanpoak ondo jungea, 4 segundu txoiek ata ditugu, eta, barruak ere ez digute demorari jan, hortxe jungea demostia 5 segundu, batzutan 6 adillo da, baina, azkenen 5, ondo, guztua. Neskak suposatzot, hor gogotxo ongo diela, aurten, banderak eta irabazteko, baina hor badago borroka bizi batzuk aipatu dozun bezala, arraun lagunakekin, Bai, gu bagenekin, azkenen demoraldia hasi aurretikan danak favoritismoa edo guri eman digute, baina badakigu arraunek maila handia daukala, eta Hondarribik eta Donostiarrak ere bai, osi momentutan golpea jo dezakete, eta badakigu aurren ibili nahi baldin badeu lan asko inberko deula, asko eta ondo, ez? Eta, lehengo astean arraunek merezimendu oso zirabazizun, gaur gu 5 segundu, ez da diferentzia asko, eusten dut estropada bakoitzan burruka handia ikusiko dula. Zorionak, gozatu eta hartu indarrak biharko, Iñaki. Venga, eskerrik asko zuei, Arostegi jauna pozik, sailkapenan ikusi duzue, Oriok orain 11 puntu, bandera bat, 2 jardunaldi irabazitakoak, baina bandera bihar emango da. Hau da, asteburu honetan ez dira 2 bandera banatuko, baizik eta bandera bakarra. Baina hor, jardunaldiak ere, kontutan hartu behar dira, zenbait jardunalditan zaren aurretik, berdinketak apurtzeko eta horretarako bai, balio duela noski. Hori, eta azkenean segundoak, 5 eta 68 direla, ia 6. Horixe da datua, nik uste dut Orio zaleek eta arraun lagunak zaleek buruan hartu beharrekoa edo apuntatu beharrekoa. Nire ustez ematen dio, xarma, oraindik ere tarteka ligan, pik jardunaldietara bandera irabazte horrek, zarautzen bezala, ligako bakarrak izango dira, nik uste dut, banderari ematen diola, halako ukitu edo prestigio puntu bat ere horrek. Alaxe da, Oriok 5 eta 68ko errenta arraun lagunaken aurretik, Hondarribiari 22 eta 28, eta Donostiarrari 33. Mailloten banaketa ere egin behar da orain, eta horretara joan dira oriotarrak, eta maillota hartuta, eta hori da albistea, izango dugu, hor da, Nadet, txantxetako gogarekin, bere kideen aurrean, eta alde batetik patroien zelkapena da, eta bestetik zelkapen nagusia. Horra, Borja Rodrigo ere, Nadet, gustura asko, Lorea Bilbao, jarri dio dagoeneko, maillota eta iruditzen zait. Oriotarrek, pasaden astean, bigarren postu egin ondoren, gaur nola baite beste arnaz bat izango dutela. Nola nahi ere iruditzen zait liga honetan, horrelakoak ikusiko ditugula gaur ere, arraun lagunak, 6 segundu azpetik, horrek esan nahi du, edozein garaitan, hortxe aukera izango duela, bandera irabazteko eta trenerua, bi treneru hauek azkar dabiltzala. 8 punturekin orain Nadet Agirre, gaur ere 3 bildu ditu, Nerea Perezek 2, Andrea Astudillok bat, eta patroien zelkapenean Nadet Agirre 8 ditu, Nerea Perezek 5, Andrea Astudillok 3, eta Inder Paredesek 2. Eta lidertzan ere, noski,
Oriotarrak orain puntu bat gehiago dutelako. Oriok 11 puntu ditu, Arraun Lagunak 10, Donostiarrak 5 eta Hondarribiak 4. A clasificación das mellores patroas está... Bueno, hemen eginiko metroak, 2778 izango lirateke, itsasmila bat eta erdi, eta hor da diferentzia, Donostiarrak metro gehiago, Arraun Lagunak ere 6 gehiago. Bueno, esan daiteke, egun borobila izan dela gaurko Aurioko emakumentza. Zabal eta prestatutako emakumentza, Tibon. Lehen aipatu dugu, igandean bigarren egin ondoren, gaur irabazteak emango diola talde honi, bultzaratxo bat, eta bestetik, pasaden astean, dena 9 segundu azkarrago izan zen, edo motelago izan zen, hobeto zen da, Orio Arraun Lagunakekin alderatuta, Poparean, gaur, Poparean ere, beti ere, aintzat hartuta, denbora ofizialak, epaimaiak emandakoak, azkarrago Poparean, Orio izan da. Han, Ziaboga bakarrean, 2 segundu pasatxoko aldea zuen, Arraun Lagunaken aurretik, eta Poparean, Orio, 3 segundu terdia ezkarrago izan da, Arraun Lagunakek baino. Eta konfiantza emateko. Horrek izaten da, Arraunean idatzi gabeko horlako usteak eta badira, eta talde baten inguruan Poparean ez datorrela. Hori ibiltzen denean, hori sortzen denean, txarra izaten da oso hori taldearentzat. Bueno, sorionak Oriotarrei, egun ederra hientzat, orain atzekaldean, Donostiarra eta Hondarribiren artean puntu bakarra, eta biharkoari begira errenta oso ona, ia 6 segundo post eta 78 Oriok Koruñako bandera etxera eraman izateko. Iragarkiak eta berehala gizonen estropada Eusko Label Ligari dagokion 5. jardunaldia Koruña.